Bermeoko Galerna taldeak udalaren laguntzarekin Galerna eguna antolatu du abuztuaren 12an. Helburua da 1912ko Galernan Matxixakoko lurmuturretik 55.000 arrantzan zeuden eta bizia galdu zuten 153 arrantzaleak omentzea. 153 arrantzaletatik 116 bermeotarrak ziren. Besteak beste, ezbehar hau gogorarazteko lore eskaintza eta prozesioa egingo dira. 1912ko Galerna 20. mendeko lanistripurik handiena izan zen gure mugetan. Hori dela eta 110 urte betetzen direnean, Bermeoko herriak arrantzale horiei guztiei eta euren bizia aurrera atera behar izan zuten familiei omenaldi txikia egingo die. Gaueko 9:00 hasiko da abuztuaren 12ko ekitaldia Olatu Moian Kankinkabara txistu taldearekin batera egingo den prozesioarekin. Ondoren, kandela banaketa burutuko da. Bermeoko 1912ko Galernan hildako 153 arrantzaleak omentzeko itsasontzi tradizionalak uretaratuko dira eta gaueko 9:30 itsasontzien prozesio isi egingo da. Azkenik ordu horretan bertan lore eskaintza egingo da ekitaldi hunkigarri baten. Pertsona guztiak ekitaldi honetan parte hartzera gonbidatuta daude udalaren partetik. Bermeoko kultura zinegotzi Alasne Zumetak esan du, gure arrantzaleak, gure historiaren momentu garrantzitsua eta itsasoarekin dugun lotura gogorarazteko.